Quiero pasar de explicación con ella. Vale. Sin más. Biatu da mantia gona da? Amaia Elizaran naiz, dantzari eta koreografoa, eta bihar arratsaldeko 8etan Mar ikuskizuna estrenatzen dugu Gasteizen, Donostian. Mar, konpainiaren laugarren ikuskizuna da, eta lehenengoa Antzokian egiteko. Guain arte, sortu ditugu dantza ikuskizunak kaleako pentsatuak izan dira, eta lehenengo aldiz animatu gara Antzokiako pieza bat sortzea. Pieza honetan 3 interprete gaude, alde batetik Leire Otamendi eta ni dantzari bezala, musikari batekin kontatzeko aukera izan dugu, Xabier Zeberio, eta berak zuzeneko musika jartzen du, biolinarekin, Mikel Arparekin eta baita urarekin sortzen dituen atmosfera ezberdinekin. Marren sorkuntzarekin hasi ginean, ideia oso argi bat geneukan, zala zu itsasoa begiratzen baldin baduzu eta bare-bare dago mugimenduk ez dira nabaritzen, emateu fijo dagoela eta ez dagoela inongo mugimenduik, baina denbora guztian mugitzen ari den zerbait da, mugimendu konstante bat dauka itsasoak, eta mugimendu hori mantentzen lortzen saiatu gara. Eta hori da Marren esentzia edo Marren ideia nagusia, eta hortaz aparte ezin gauza gehiago kontatuz animatzen zaituzte bihar estrenaldia etortzea.